Noiz nondik etorko dire olatu garraizen. Nondik etorko dire olatu garraizen. Gorputze zatitzute olatu edo biharrak eraginde begize gorritzute. Nondik etorko dire olatu garraizen. Banoide autu nosti guztire bidien erreia galdute osta beranera. Beste 8 ordu infernuen. Nondik etorko dire olatu garraizen. Zelan, nora, noiz. Eta uste dugu gure zubi hau berena dela, material gutxien erabilita pisu gehien erresistitzen duela. Aulki hauetako bat ere erresistute dezake. Tairu! Venga! ¿Un fracaso qué? ¿Me puede? Yo veo.